Hegazti gripea dela eta alerta maila egudu Pirineo Atlantikoen departamenduak. Azaroren 10az geroztik ahateak barnean eduki behar dituzte azleek. Ahate azle batzuk jada ginduari bizkarra emango diotela iragarri dute. Momentu ziparraldean ez da kasurik agertu. Egunon ikusentzuleo, gaurko saioan hegazti gripea zaritzeaz gain Bigabai elkartearen bide horri berria zarituko gara eta gainera Nerea Olaso lankideak Piejpol Berzaizen disko berria ere aurkeztuko digu. Ongi etorri! Hegazti gripearen edapenari aurre egiteko neurriak indartu ditu Pirineo Atlantikoen prefeturak. Alerta maila igo eta ate azleak beren animaleak barnean edukitzea behartu ditu. Kanpoko hazkuntzan ari diren azleentzat berri txar bat besterik ez da izan. Hotzikara bat izan da, zenta joan den urteko ahangurak guztiak berriz pizturia bat batean. Bon, hori pasaturik baginakien hortaratuko ginela, zenta baginakien gripa bazela. Hain zuzen Julen Perezek oso ongi daki zer diren hegazti gripearen eraginak. Iaz loitzune Oierginera hegazti gripea heldu eta bere ateak hiltzeko agindua eman zuten Frantziar estatuko zerbitzuek. Iaz, gure ekoizpenaren erdia galdu dugu. Ekonomikoki etxaldia kenka batean eman dugu, kenka lagian ez, mena kenka txar batean eman dugu. Eta ez ginuzke bi gripa hola pairatu behar, zenta bestinaz, gure etxaldia ez daike berri saltsatu, ordean, nahi guntan, hortaratuko gira beste gisa batez egiteko aurre bai administrazionari, bai prefeturari. Momentuz azken hilabetetako kasu guztiak iparraldetik kanpo gertatu dira, baina azleak kontziente dira negu honetan kasuak hemen ere agertuko direla. Ginen da seurik nahi guntan, zenta sail luzeko egituratzea ez da aldatu, beti transportak bat dira, beti jendene arteko ahemanak bat dira, beraz hori ez da aldatu, beraz gripa berriz agertuko da. Uai, guk gure hazkuntza moldea ez dugu joan den urtetik aldatu, ez dut usten eguntan aldatuko dugunik, eta bagira laborari zonbait hola pentsatuz hariko girenak. Kabalak barnean sartzia guretako pixka bat legez kontra da, ez du zentzurik, alde guzietari galtzen baitugu, bai kabalen ongi zaitearen partetik, bai etxaldearen ekonomiaren aldetik, bai eta kontsumitzaileari emaiten denen mozkinaren kalitatearen partetik. Behaz, denak untxapizatuz, ohartzen gira barnera txartzia guri kostazaukula zen eta bergin dituzke bastimanda batzu eraiki, horrek presio bat badu egun, eta bastimandak eraikirik ere ez ginuke birusaz gerizatuko gure txaldea, behaz, gu seurik menturatuko gira badakigun hazkuntza ere maiten eta badakigun hazkuntza ere maitea da kanpoko hazkuntza egitea. Kanpoko hazkuntzaren defentsan, azken urteetan bezala ELB sindikatua eta laborariak mobilizatzeko prest agertu dira. ELB sindikatu horiek lan, menturatuko gira indar batzu berriz pizten gure ganatzeko jende gehiena, eta erraiteko berriz ere zentzuka bekeria dela barneko hazkuntza behartzia. Jaz denak biktimak izan gira, aurten jendeak ez du bergauza pairatu nahi, bermaneretan, behaz beste norabide batzu hartuko ditugu. Gero, bakotsak bere txaldean nahi duena eginen du, mena kolektibo batek erakusten balin badu beste gisa batean egiten aldela eta elgarren artean atxikiz, azkar, behar bada posible da historioaren undarra edo ondorioa beste gisa batez idaztea, behaz hortaratuko gira, entxatuko gira beden. Ikasturte honi bekira bide horri berri bat marraztutu Bigabai Eskola Publiko Elebiduneko Buraso Elkarteak. Gure bide horria mailaka idatzi dugu. Eta orduan ama eskolatik liceo arte kategoria bakoitzean helburu desberdinekin. Be adibide bat emaiteko lehen mailako eskolaren bukaeran A-B maila nahi dugu lortzea, kolegioaren bukaeran B1 maila eta lizoaren bukaeran B2 maila bederen, baina ega pasatzeko eskubidearekin biztan dena. Aurten finkatutako erronka nagusiak bigarren mailan irakaskuntza elebidunaren garapena sustatzea da eta ikasleak euskaraz ikasten segitzea. Helburu nagusia litzateke ikasleak hiztun osoak bilaka daitezen.
Jakin behar da iparraldean 115 eskola publikok hezkuntza elebiduna proposatzen dutela. Horietariko 14 zentroetan ama eskolan murgiltze eredua plantan emana da. Jadanik eskola batzuek galdegin dute ama eskoletan murgiltzea. Eta segituko dugu hilabete honetan bilkurek, info bilkurekin, burasoen iritzia biltzeko. Eta fite jakinen dugu zenbat eskola. Oroitarazi behar da ere, iparraldean soilik 15 kolegio eta lizeoek klase elebidunak proposatzen dituztela. Uarte bat da Pierre Paul Bertzaitzen azken diskaren izenburua. Philip de Ezkurra izan du bidelagun eta mende erdiz jorratu dituen elementuak hor dira beste behin, euren artean, espiritualtasuna, horren lekuko, San Juan de la Cruzen olerkiak, euskaratutako olerkiak, Michel Legerik, Luida Bantek, Xabier Amurizak, edo Xabier Letek, kantatutako eta idatzitako batzuk ere, urdira eta erdariri, gora zarrere egiten dio. Pierre Paulek kantutegian gordeta zuen uarte bat, diskari izenburu eman dio Filipen gomendio gisa. Hori da, poesia bat aspaldian idatzi nuena, eta Filiperi gustatu zaioa eniz, eta musikatu du berak, eta gero pentsatu dugu hitz polita zela uarte bat, eta hola, ertatu da. Bertzaitz amasigarren mendera joan zaigu, San Juan de la Cruzen olerkia gurera ekarri. Amodioa, beti, mena bai ere herria eta hizkuntza, eta espiritualismoari ere ematen jot beti toki tipi bat, ezi hortan ere erabili naiz aur txikitik, gure formakuntza hola izan da pixka bat, eta enbat maite dut ere adibidez Juan de la Cruzen poesia mistikoa, badu sakontasun handia. Edo Agur Maria diskoaren beste biale azken hau aldudeko Lauburu emakume boskoteak abestua. Eta Neurriak kantua orkestra batek lagututa oraingoan. Gero hartu dut ere dila 20 urte grabatu nuen kantu bat Neurriak. Ezi memento hartan grabatu nuen pianoarekin bakarrik, eta gogoa nuen orkestrazione baten ematea. Filip de Ezkurra ekoizle izan da, ekoizle eta doinugile. Nork ez du ezagutzen bere poesia, perpoaren poesia, baina hor sartu naiz gehiago, bere poesian, bere eta bere musikan, eta ezan diot, eginen dugu zerbait, eta hola hasi da. Nahinik nahi dut sentsua atxeman, emozioa, eta orduan hartzen dut melodia, hartzen dut poesia, eta egiten dut moldaketa bat. Pierre Paul Bertzaitzek ezin ditu kantua eta musika utzi, horixe aitortu digu. Badaki, kultur mundua eta diskaren krisi bete-betean ez da diru bilari, baina gerorako azparna utzi nahi du. Disko bat egiten delarik, alere mobilizazione bat, eta jende de saldo bat behar da mobilizatu, eta lan egin behar da, eta enpresa txiki bat, eta uste dut lan horrek ere baduela bere baliagarria dela hori ere, horren egitea, urrats hori baliagarri dela. Gero ekonomikoki badakit ez dugula, nik ez dudala hortan, eta nizala aberastuko, baina ez naiz aberastu euskal kulturarekin. Baina berriz eraiten dut, garrantzitsua da euskal kantariek edo antzerkilariek uz dezagun gure mementoko hemen bizigiren denborako aztarna zerbait. Lehen emanaldia atarratzen abenduaren 18an, musikari guztiekin taula gainean. Ba, asmoa da beti bezala, nik sortu dut talde hori, zeren jadanik musikari handiak dira. Arreluntzu, Kike Artza, Marielen Gaztinel Maia perkusioan eta David Rache trompetista. Eta baute estilua, baute soinua, baute trebeak dira. Atarratzeren ostean, Doni Banegarazin eta Dona Paleun segida. Durangoko azokarako prest dagoen lan berria. Musikarekin nabaituko dugu gaurkoan saioa, ikusentzuleok, bihar arte. Granada, Granada,
zenbakiak.